Gaurkoan, lehenengo mailako inekuazioak zer diren eta nola ebazten diren ikasiko dugu. Lehenengo mailako inekuazio bat, lehenengo mailako desberdintze algebraiko bat izango da. Bi atal ditu, eta atalen artean honako ikurretako bat ageri da beti. Txikiagoa, handiagoa, txikiagoa berdin edo handiagoa berdin. Hementxe dauzkagu bi adibide. 2x gehi lau handiagoa 0, lehenengo mailako inekuazio bat izango da. Izan ere, lehenengo mailako adierazpen algebraiko bat eta desberdintze bat dauzka. Bigarren adibide hau ere, lehenengo mailako inekuazio bat izango da. Minus 2x gehi zazpi, txikiagoa edo berdin, x zati 2, keniru. Lehenengo mailako inekuazioen soluzioa ez da balio zehatz bat. Tarte baten bidez adierazitako multzo bat izango da beti. Lehenengo mailako inekuazioen soluzioak 3 modutan adieraz daitezke. Desberdintze bidez, tarteen bidez edo grafikoki. Desberdintze bidez soluzio bat adierazteko adibidez horrela adieraziko genuke. X handiagoa minus 5. Tarteen bidez adierazteko, tartea parentesi edo kortxeten bidez adieraziko genuke. Hau nola egiten den gogora ekartzeko, bideoan bertan atxikita utziko dizuet, kanalean eskuragarri duzuen funtzioen inguruko bideoa. Azkenik, grafikoki ere adieraz genezake tarte horren balioak zein diren. Kasu honetan, minus 5 barnean sartu gabe, plus infinito arte. Hau da, minus 5 baino handiagoa den tarte bat adieraziko genuke. Lehenengo mailako inekuazioak algebraikoki ebazteko, lehenengo mailako ekuazioak ebazteko erabiltzen diren arau edo pauso berdinak erabiltzen dira. Bat izan ezik, kontuz. Azken pausoan, ez ezaguna bakantzerako orduan, inekuazioren alde batetik bestera biderkatzen edo zatitzen pasatzen den zenbakia negatiboa bada, desberdintzaren ikurraren noranzkoa aldatu egin beharko da. Hau da, lehenengo mailako ekuazioen ebazpenetatik aldatzen den pauso bakarra, edo adi egon beharko garen momentu bakarra. Hemen dauzkagu bi adibide eta bigarrenean hemen adierazitako hau ulertuko dugu. Lehenengo adibidean, lehenengo mailako inekuazioa daukagu, eta hau ebazteko ekuazioak ebazterako orduan jarraitzen ditugun pauso berdinak jarraitu beharko ditugu. Lehenengo mailako ekuazioen ebazpena nola egiten genuen gogora ekartzeko, kanalean eskuragarri duzue lehenengo mailako ekuazioak izeneko bideoa. Desberdintzaren ikurra aldatu gabe, isa bakarrik uzten joan gara. Bi isa alde batean utzi dugu eta gai askea beste aldera pasatu dugu. Orain, isa bakarrik uzterako orduan, bidertzen dugun bi hau beste aldera zatitzen pasatu beharko dugu. Zatitzen pasatu dugun zenbakia negatiboa ez denez, desberdintzaren ikurra ez dugu noranzko aldatuko. Ondorioz, lehenengo mailako inekuazio honen soluzioa, isa handiagoa minus 2 izango da. Bigarren adibide hau ebazterako orduan, hasieratik lehenengo mailako ekuazio baten eran ebatziko dugu. Lehenik izendatzaileak berdindu ditugu ondoren kendu ahal izateko. Ondoren, isak desberdintzaren alde batean utzi ditugu, kasu honetan ezkerraldean, minus 4 isa ken isa izango ditugu ezkerraldean, desberdintza mantendu dugu, eta zenbakiak eskuinaldera eramango genituzke. Orain, desberdintzaren alde bakoitzean ditugun eraiketa posible guztiak egingo ditugu. Ezkerraldean, minus 5 isa lortuko genuke, eta eskuinaldean minus 20. Azkenik, isa bakantzerako orduan, bidertzen daukagun minus 5 hau, beste aldera zatitzen pasatu behar dugu. Aurrez esan dugu moduan, zenbaki hau negatiboa bada, desberdintzaren ikurraren noranzko aldatu egin beharko dugu. Ta horixe da, pauso honetan egiten dena. Minus 5 zatitzen pasatzen dugu eta desberdintzaren ikurra noranzkoz aldatu dugu. Eta orain bai, lehenengo mailako inekuazio honen soluzioa, isa handiago edo berdin 4 izango da. Lehenengo mailako inekuazio bat grafikoki ebazterako orduan, honako urrats hauek jarraitu beharko ditugu. Nola egin ulertzeko, adibide hau garatuko dugu. 2 isa gehi 4
handiagoa 0. Lehenengo pausoan zuzena irudikatu behar dugu eta horretarako inekuazioa funtzio bihurtu dugu. Desberdintzaren ezkerraldean daukagun adierazpena funtzio bihurtu dugu. I berdin 2 + 4. Kanalean eskuragarri duzuen funtzioak bideoan ere ikasi genuen moduan, funtzio honetan i-aren koefizienteak malda zein den adieraziko liguke eta gai askeak berriz oi ardatza zein puntutan ebakiko duen adierazten digu. Bi datu hauekin gure zuzena irudikatuko genuke. 4tik pasatzen da eta malda bidenez eskuinaldera pauso bat eta goraldera 2. 2 puntu hauek izan da zuzena irudikatuko genuke. Behin zuzena irudikatuta, galdera planteatu beharko dugu. Galdera hau beti inekuaziotik bertatik sortu beharko dugu. Kasu honetan, xen zein baliorekin izango da 2 + 4 0 baino handiagoa? Behin galdera planteatu dugula, gure grafikoan noiz gertatzen den hori ikusi beharko dugu. Kasu honetan, noiz izango den 0 baino handiagoa gure funtzioa. Argi ikusten dugu, i-, -2 baino handiagoa denean, gure funtzio horren balioa 0 baino handiagoa dela. Hau da, 0tik gora geratzen dela. Emaitza adieraziko dugu azkenik. Lehenengo mailako inekuazio honen soluzioak honakoak izango dira. I-, -2 baino handiagoa denean. Edo, tarte bidez adierazita, -2 infinito arteko tarteak betetzen du inekuazio hau. Grafikoki ere, gauza bera adierazi dugu. Lehenengo mailako inekuazioen ebazpena grafikoki nola egiten den barneratzeko, inekuazio hauxe ebatziko dugu jarraian. Kasu honetan, desberdintzaren bi aldeetan adierazpen algebraikoak ditugu. Ondorioz, lehenengo pausoan, desberdintzaren alde bakoitzeko funtzioari dagokion zuzena irudikatu beharko dugu. Desberdintzaren ezkerraldean daukagun hau funtzio bilakatuta, i berdin -2 gehi 7 lortuko genuke. Malda -2, oi ardatza 7 ebakiko luke. Zuzen berde hau izango litzateke, funtzio horri dagokion zuzena. Desberdintzaren eskuinaldekoa funtzio bilakatuta, honela geldituko litzaiguke. I berdin, i zati 2, ken 3. Malda erdia eta oi ardatza -3 ebakitzen du. 2 puntu horiek irudikatuta, bigarren zuzena ere irudikatuko genuke. Behin desberdintzaren bi aldeetako adierazpenen funtzioak irudikatuta, galdera planteatuko dugu. Galdera hau, oraingoan ere, inekuaziotik bertatik sortuko genuke. -2 i gehi 7 funtzio hau, noiz koinzidituko du edo noiz geratuko da beste funtzio honen azpitik? Behin galdera planteatuta, gure irudikapenean, galdera horren erantzuna non betetzen den ikusi beharko dugu. Kasu honetan, -2 i gehi 7 funtzioak 4 -1 puntuan koinziditzen du i zati 2 ken 3 funtzioarekin eta 4 baino handiagoa denean, funtzio horren azpitik geratzen da. Emaitza adierazteko orduan, 3 metodoak erabiliko ditugu. Batetik, i 4 eta 4 baino handiagoa denean gertatzen da guk planteatutako galdera hori, hau tarteen bidez adierazita kortxetea 4 eta plus infinito adieraziko genuke, eta grafikoki 4en daukagun puntua beteta eta infinito arteko gezi bat adieraziko genuke. Lehenengo mailako inekuazioen ebazpen algebraikoa errepasatzeko, honako adibide hau garatuko dugu. Lehenik, inekuazioa ebatziko dugu. Gogoratu, horretarako lehenengo mailako ekuazioekin jarraitzen ditugun pauso berdinak jarraituko ditugula, azkeneko pausoan arreta berezia jarriz. Lehenik, hemen zatitzen daukagun 3 beste aldera bidertzen pasatu dugu eta hemen zatitzen daukagun 2 beste aldera bidertzen pasatu dugu eta desberdintzaren alde bakoitzean eraiketak egin ditugu. Horrela, 3 bider 3x, 9x. 3 bider -2, -6. 2 bider 2 4 eta 2 bider 7 14. Orain, isak desberdintzaren ezkerraldera pasatu ditut nik, 9 ken 4 5 eta zenbakiak desberdintzaren eskuinaldera. 14 gehi 6, 20. Azkenik, isa bakarrik uzterak orduan, bidertzen daukagun 5 beste aldera zatitzen pasatuko dugu, eta hau negatiboa ez denez,
desberdintzaren ikurra ez dugu noranzko aldatuko. Emaitza, isa txikiagoa edo berdin, 4 izango da. Azkenik, emaitza adirazi beharko dugu eta horretarako gogoratu, 3 moduak dauzkagula, desberdintza bidez, tarteen bidez edo grafikoki. Orain, ekin lanari, hurrengora arte.